teorizazio asko entzu dugu atzo eta gaur. Eta gure egitasmo edo praktika hau argi dago hor oinarritzen dela. Hasiera emateko Lekeitio non dagoen kokatpen txiki bat egingo dut. Lekeitio Bizkaiko ipar-ekialdean aurkitzen da, Lehartibai eskualdean, hiriburuetatik urrun eta hau izango da beste ezaugarri batzuen artean, hain euskaldun kopuru altua edukitzearen zergatia. Gehienok, antzarreguna, kaxarranka dantza, udati arrugari etortzea, horrekin ezaguna egingo zaizue Lekeitio. Toki sokoratua bada ere, etorkinek aurkitzen dute. Aipatu nahi dut, hauen jatorria eskualdeko hiru herri handietan behintzat ez dela berdina. Ondarroan eta Markinan, senegaldarrak, marrokiarrak, pakistaniarrak badira nagusi, Lekeition Hego Amerika osoa dugu, argazki osoa. Naiz eta azken 2 urteotan, errumaniar komunitatea ere zabaltzen hasi den. Duela 2 urte hasi ginen istorio, amets, eta nola deitu honekin. Orduan konturatu baikinen ordurarte egiten ari ginena, eskolan bertan. Ez zela nahiko. Atzo batek baino gehiago aipatzen zuena, elkarrekin negarre egiten genduen bakarrik. Frustrazioa. Hori dela eta apurka, pubertaroan zeuden neska mutil etorkin gehiago zetozela ikusirik. Hizkuntzaz gain, euren herrietan pasatuko ez zuten nerabezaroa hemengoekin batera jasaten zuten. Institutua hau ikusirik. Apur bat dislokatuta. Komunitate berri honi irtenbidea bilatzeko asmotan, inguruan zeuden komunitate erakundeetara jo zuen. Atzo gure lagun katalanak esaten zuten modura, lentorn hori bilatzen. Jo gendun Lehartibai euskerari, AEK, eta udalari euskera zerbitzuaren bitartez sokorro eskatu genien. Hor lanean hasi ginenok, alde batetik argi geneukan gure helburua ez zela euskera irakastea bakarrik. Lekeitio moduko herrian, gizarteratzea ezinbestekoa zela, euskera bertan dagoelako, zegoelako eta jarraituko duelako, hori espero dugu. Bestetik, ekarkinen ideiari aurre egin behar genion. Ekarkin hitzarekin, hitzasmatua. Euran eskamutiak, sentimentu osoz azaleratu nahi duten me han traído. Ez datoz eurak. Me han traído, azaldu nahi dugu. Esaten orduan batetik helburua ez zela euskera ikastea, ekarkinen ideia horri aurre eginez, hone biok uztartu eta uste genuen biok lotuta lortuko genduela zerbait. Bidea asko zabalduko zela. Eta horrela izan da.
azken baten horrekin beraien kurrikuluna garatzeko bidea zabalduta gelditzen zaie. Hasiera batean, ametson handi honetan, eskualdeko ikastetxe eta udal euskera teknikariekin bildu baginen ere, gero herri bakoitzak oso ezaugarri ezberdina ditugu, herri bakoitzak bereari jarraitu dio. Hemen aipatuko duguna Lekeitioan zuzen zer egiten ari dan kontatuko dizuegu. Zeintzuk izan ziren lehen urratsak? Lehenengo, ikasleen beharrizan konkretua jakitea. Ez genekien. Ondoren, eskola komunitatearen diagnosia egin behar zen. Eta azkenik, aurkitu edo bideratu nahi genituen eragile ezberdinen ekarpenak baloratu. 3 puntu hauek aurrera egin ahala eta hau guztia eskuan dugula, 3 ardatz, betiko 3 ardatz, indartu behar ziren. Motivazioa, ezagutza eta erabilera. Ordurarte ikastetxeak ezagutza bakarrik ematen zuen, erabilera hala nola. Baita be, eskolaz kanpoko egitasmoak martxan jarri behar ziren. Kirol, kultur elkarte, eta hain asko kostatu zaigun eta kostatzen ari den laguntza personalizatua ematea. Bakoitza bere aita amarena da, bakoitza bere egoera kontutan izan da, hau da azpimarratu nahi duguna, laguntza personalizatua eman. Eta bideo honetan topo egin genuen, AEK-aren laguntzaz. Bueno, hemen aipatzen da elkartu ginen eragileak. Lehen esan dudan moduan, ikastetxea bakarrik ezin zuen ezer egin. Eta edatzeko momentu honetan, batu ginen 2 ikastetxeok, Azko ikastola, hasieran nola ez zeukan 12tik 17 arteko neskamutilik esan hasi, baina iaz ja taldean dago eta elkarrekin lanean gabiltza. 2 ikastetxeok, Leharti bai euskerari, Lekeitioko euskera zerbitzua teknikari gure arima denarekin, eta Lekeitioko udala, sinesten du egiten gaudena, eta sinisten duelako diruz laguntzen digu.